Ataldeon danoi, eta ongi etorri urteko azken plenoetara. Komendatzen ginoen, segurazko baten bate bilera zitza sartu jako, baina, hasingo bat, eta gero sartu ala, jongo di inkorporatzen. Aurrera, Kontxi, lehenengo apuntuak mesedez. Gai zerrendako lehenengo puntu da, azaroaren 28ko aktaren onarpena. Ados zaite? Onartuta gehatzen da, hau batez. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak? Ez dago ezer. Gai zerrendako 3. puntue, 2023ko ekitaldirako aurrekontuak eta plantilla organikoa onartzeko proposamena. Atzaldeon. 2023 urterako 30.575.000 eta 86 euroko aurrekontu bateratua proposatzen dugu udal gobernutik. Inbertsio kapazitatea mantentzia lortu da, naiz eta gaur egungo egoera politikoak eta ekonomikoak eragin zuzena izango daben gastu arruntetan. Adibidez, elektrizitatean, gazian, erregaietan. Identifikatutako biharrak asko die, baina lehentasunak markatu eta buruan geneuzkan proiektu batzuk alde batera lagatabe daukagun errealitatera egokituta anbizio handiko proiektua aurkezten dugu. Atalka, aurrekontuetan igoera nabarmenak eindie ongizateari lotutakoetan, zerbitzuetan eta hirilanetan, auzuetan, ondarian eta kulturan esaterako. 2021an eta 2022an ordenantza fiskalak onartzerakoan azaldu ginuan, gure helburu nagusietako bat Bergararrei kalitatezko gizarte zerbitzuak emotia dela, eta bereziki egoera zaurgarri xandaren familixi, ahalik eta bizitza duinena eukideixen. Horretarako aurrekontu osoaren isa 9% bideratzea proposatzen da. Alegia, 2.700.000 euro bueltan. Etxe bizitzaren ibisa ordaintzen laguntzeko, diru laguntza programa sortzeko partida jasotzen da besteak beste. Kontuan izan da, gainera, berdintasun saila indartzeko apustua indabela udal gobernuak. Eta horrek be aurrekontuan partida propioa izatea eragingo dago. Berdintasunian estrategikoa izango da 2023 urtean emakumeen etxia sortzeko prozesu parte hartzailea. Aurrekontuan 3 auzuetan hobekuntzak itxera bideratuko da. Hor kokatzen die esaterako baserri bidea konpontzia edo eta auzuetako frontientako konektibitatea. Ehun ekonomiko indartsua biadau egoki garatuko dan herrixak. Eta hildo horretan lehentasuna izango dau azoka biziberritzeko proiektuak. Nabarmentzeko beste ezaugarri bat badauka honek, lehen sektorea indartzea. Obretan, hirigintza lanetan eta zerbitzuetan be, igoera nabarmenak proposatzen die. Bergaran bizitzeko baldintzak hobetzeko bidean hasitako lanari jarraipena emanez. Lan berrixak itxiaz gain, adibidez autobus geltokitik eskusarterako bidegorrixa, aurretik datozena bukatzeko be, aurre ikusi diru partida. Esaterako, Masterreka berrurbanizazioarako. Bergara herri bizitza da eta kulturan aberatsa. Eta horrela izaten jarraitzeko diru poltsabe handitsu egingo da. 2023 urtean, Arrizuriagari lotutako kultur proiektuakin jarraitzea aurre ikusten da. Jasangarritasunan bidean, urratsak ematen jarraitzeko inbertsioak handitzea aurre ikusten da. Lurren erosketa publikoak itxeko, ingurumenakin lotutako proiektuak gauzatzeko eta energia berriztagarriak ezartzeko. Udal eraikinetan plakak, energia komunitatearen instalakuntzak adibidez. Aipatutako ez gain, Europako Next funtsetan tokisa izan dezaken proiektu baten lanketa egin da, eta aurrekontuetan txertatu da. Udal pilotalekua berritzia alegia. Hau egokitzeko lanak eitxia udal baliabideekin soilik nekez aurrera eramateko proiektua da, eta diru laguntza jasotzen bada, egingo da. Ikusten duzuen moduan, udal gobernuak Bergara hobe baterako bidean jarri ditzu udal baliabideak. Jendiaren bizi baldintzak hobetzeko asmoz. Zer gehiago hasiera edo ja bost. Aboskara pasako inek, Aurrekontua plantilla organikoarekin da, onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin eta 5 aurkakoekin. Boto azalpenik?
Aurre, Angel. Bai, eskerrik asko bai. Gure kontrako bozkaren azalpenak eman nahiko nuke, lehenik eta behin, 2 bileratan egon den harreman ona azpimarratzea nahiko nuke. Baina tamalez, harremanetik haratago ez gara iritzi. Batetik, 2022ko aurrekontuetarako hartutako akordioaren exekuzio maila, ia ezer ez da egin, eta egin gutxia urrutik ona egin da. Korrika eta presaka eta posizioa kontuan hartzeke. Gobernuak ez dio lehentasunik eman akordioari azkeneko momentura arte, eta horregatik gauza asko biden geratu dira. Baina guk lanean positiboki jarraitu dugu, bergararen alde lanean. 2023ko 4 proposamen egin ditugu. 4 proposamenak egingarri eta beharrezkoak herriarentzat. Alde batetik San Antonioko linea guztia berrurbanizatzea. Kirol instalazioak berrizten joatea, orain futbol zelaia bukatzeko momentua da, 2 eta 3 fasea idatzi eta exekutatu, eta nola ez, ipintzako lur artifizialaren egoera kontuen izan da, hau ere berritzeko proiektua idatzi. Bestaldetik, Simon Arrieta plaza, hau behin eta berriz, egin dugun eskaera izan da azkeneko 4 urteetan, eta gobernuak ez du lanketarik hasi. Azkenik, Zuinutasun energetikora bidean 3 proiektu. District Heating eguzki plakak jartzeko diru laguntzetarako partida zehaztea eta udalerekinetan plakak ipintzeko prozesua hartzea, guztiak gobernuaren lidergoarekin. Tamalez bere osotasunean ez da batere onartu gure ustez. Gobernuaren eskaintza gure emendakinetatik oso urruti geratu da. Eta kontuan izan da azkeneko urtean erakutsi duen konpromiso eza, ezinezkoa izan zaigu aldeko bozka ematea. Baina nahiz eta kontrako bozka eman, gu proposamenak egiten jarraituko dugu. Eta lanean jarraituko dugu gure proposamenak, egiten jarraitzen dugu eta lanean jarraituko dugu gure proposamenak aurrera ateratzeko. Ahora. Alde batetik argitzea nahiko naban 2022ko aurrekontuko akordizuen inguruan erantzuna emonda daola eta igual informazio okerra jarraitzen zabiztela edo konpromisuen gehiengoa beteta dago, gertauleke batzuk ez betetzia eta igual elkarren arteko lankidetza oposizioa ez dela kontutan neuki, igual percepzioa dira, baina hori hola izan dabe, aurrera begira, aurtengo negoziazio prozesuan, aurtengo horrekontuko negoziazio prozesuan, prozesua egon da, kronograma bete dugu, Angel esan dozun moduan harreman eta giro honian india bilerak. Baina, EAJaren aldetik egindako proposamena, 5 milioi euroko inbertsio gaitxasunan gainean, 3 milioi eta 100.000 eurokoa izan da. Eta, denbora tartea handi barik. Jasotako proposamen hori guretako negozia ezina da. Ze esanik ez, jaso dugunean bakarrik proposamenak zein litzakien eta ez da nian argitzen nondik kenduko ginuken, ez da? Ze galdera di ez, nondik jaitsiko ditugu gastuak oinarri tekniko barik egindako proposamen honen aurrean gure ustez. Ze proposatuko zinuki, masterreka ezitxia, bukatuari lagatzia, Arrizuguriaga eta Torrekoa inguruko bide gorrixia ezitxia, auzuetako azpiguretan bate inbertsioik ezitxia, baserri bidiak ez mantentzia, boluko malda egonkortzen ez jarraitzia, azokako eraldaketan aurrera ez eitxia, edo herritxarrei zerbitzua murrizten hastia, adibidez Gaztelekuko udalekutako zerbitzurik ez emonda, edo zein da ez, proposamena, edo aurreko danak ez eitxia. Azkenean 5 milioi euroko inbertsio gaitxasunan gainean, 300.000 euroko proposamenak igual behar dau beste lanketa eta beste proposamen bat, bai? Horra gaitxi dinogu negoziazioa izan dela. Gure partetik alatabea, aipatzea nahiko ginuken, egindako aurrekontuekin 2019 2022 zorbiziaren egoera hobetu dugula. 2019an 5.800.000 inguru eurokoa esan zorbizixa eta 2022an 4.800.000. Egindako kudeaketakin udalaren egoera hobetzia ekarri dugula esan nahiko ginuke. Honi gaineratu nahiko gontzake, gure proiektuan garrantzia berezixa dauken arluetan izandako progresio eta igoerak 2019tik ona. Berdintasunean, 149.920 da izango da aurrekontua, 2019an baino 162 gehiago.
Gizarte zerbitzutan, 2.700.000 inguruko izango da, 2019an, baino 152 gehiago. Garapen ekonomikoan, 784.000 eurokoa izango da aurrekontua, 2019 urtetik 158,74 igoeria. Kulturan, 1.413.000 inguruko izango da, 162,44 igoera 2019tik. Hauzuetan, 2023an, 861.000 euroko inbertsioango da, edo aurrekontuango da, 178 gehiago 2019an baino. Zintzuak izan da, 185.000 boluko maldaren egonkortzia joango jako, partida berdinean doialako, beraz, hauzuetara zuzenian, 2019an baino, 128 gehiago bideratuko da. Ingurumenian, 125ko isa 26ko igoeria egongo da. Baina benetan, ingurumena eta biodibertsitatera bideratuko die aurten, 770.000, 158 gehiago 2019an baino. Hor ikusten die, udal gobernu honen lehentasunak eta nun egin dugune progresio hori. Aitorrek esan dabe moduan, garai politiko, ekonomiko eta sozialera egokitutako anbiziotsuak diren aurrekontuak aurkeztu ditugu. Egunko errokei erantzutera datozenak, arlo sozialai, ekonomikoari eta jasangarritasunari lekua itxendotzen eta errealistak dien aurrekontuak hain zuzen be. Urrengo puntura ingo genuke. Gai zerrendako laugarren puntue da kontu ematea. Alkateak 2022ko azaroaren 28an emandako derketu baten bitartez onartu sola udaleko aurrekontuaren 15. kreditu aldaketa 19.992 eurokoa. Besterik gabe jakitun izateko. 5. Jose Antonio Agirrebella Madariaga, Zubieta 20ko jabekideen komunitatearen izenean, eraikinearen ate aurreko gunearen zesioa udalari. Zesio eskaintza egin dute, hainbat baldintzekin, eta zesio hori izango luzartia da 56,40 metro karratuko etxe aurrea. Zesio hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea eskriturak eta beharrezko dokumentuak sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. Gai zerrendako 6. Momentuat, alakotan ohikoa izan da moduan, jabekide komunidade honi eskerrak emotia. Uste dut, biharrezko partzela baten zesinua itzen da bela, horreruan dan urbanizazio hori inalizateko, eta ohikoa izaten da moduan eskerrak emotia komunidade honi. Kasoko dut. 6. Katuso elkartearekin hitzarmenaren onarpena. Proposatzen da, 4 urtetarako hitzarmen bat sinatzea Katuso elkartearekin, udalerriko katuen koloniak kontrolatzeko helburuarekin. Hitzarmena badaukazue. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 7. Eta momentu bat hemen ben ikuste dut eta Katuso elkartekoak bertan presente egonda lanketan ibiliden batzuk eta be, eskerrak emotia ere ibe. Uste dut, hau askotan izan da, parto difizil horretako bat izan da. Uste dut badie ja urte batzuk proposamena inzala, gehu heldu gontzala eta altibajoekin junga lanketa itxen eta asko luzatu dan kontua, segurazko teknikoki eta juridikoki be, zalantza asko sortzen zituelako eta erreza esalako, baina, behingoagatik aiauga eiztera, ondio segurazko langintza batzuk emon gozku eta segurazko tensio punto bat eukiko dugu udala eta elkarteen artean, eta herritxarren artean, ze badakigu gai honek sortzen dituela ideia kontrajarrixak eta diskrepantziak kalian be, baina, pauso importantia la uste dut, eta hemendik aurrera zela heltzen dutzagun gaixari, eta goiazen danak komodo sentiduko gan lanketa bat sortzen gai honen inguruan, kolonien inguruan, eta
egon dezken beste gai gautzen inguruan. Mila esker. Zazpigarrena, etxeko laguntza zerbitzuaren kontratua aldatzeko proposamena. Presioan izango litzeke aldaketa eta proposamen zehatza da ehuneko 6,3ko igoera onartzea 2023-rako. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. 8. Gipuzkoako botikarien elkargoarekin sinatuko litzateken lankidetza hitzarmenaren onarpena. Hitzarmen hori izango litzeke etxez etxeko laguntza zerbitzuako erabiltzaileen eta gizarte zerbitzuek hartatutako personen artean botiken erabilera optimizatzeko programa garatzeko. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Eta azkena, eskaera eta galderak. Horra maite. Entzute jat, espero dutu lartzia barkatu nire hotza. Bueno, bakarrik komentatzea nahiko ginuke. Pasaden ostiralean, xaxau konbukatutako konzentrazioaren harira, bi kontu argitzea nahiko ginuzke. Batetik, ulartza jat, bai, bale. Batetik, argitzea nahiko ginuke, goe bai EAJ legearen kontra dagoela, bai, bosal legearen kontra, eta jakingo duzuen moduan, legea tramitazio puntuan dago, eta, beraz, aipatzean niko ginuke, gure alderdia Madrilen tramitazio prozesuaretan lantzen diar duela, eta, gure iritzia plazaratzen. Eta, espero dugu bildu be hortan ibiltzea Madrilen. Eta, bestetik, gogoratzea nahiko ginuke, bilduri, berak sare sozialetan bilduk eindako elkartaratzarekin bat egin zeban, eta gogoratzen nahiko ginuke momentuetan zuek zaretela gobernuan, zuek ejekutau duzuela izuna, eta bilekutan batera egotia oso zaila dela. Udaltzaingoak alkatetzatik dependatzen daben departamentu bat izanik, zuek kudatu duz, zuek eraman duzu aurrera izuna. Azkenengo hitza zeuena izan da. Eta, ez dugu esango legea bete behar ez danik, baina bai beste bide batzuk daudela argilagatzea nahiko ginuke. Guk ulertzen dugu legearen kontra egonda, badauzela beste bide batzuk lege horri aurre itzeko. Eta gure ustez, elkarrizketa da bide bakarra. Eta elkarrizketa da bide bakarra horrelako konfliktuan aurrian, Eta gogoratzean niko ginuke hori, zeuek tramitautako izun bat izan dela, eta bilekutan batera ezin dela egon, erakunde baten buru zanean, ezin da erakundearen buru izan, eta gainera kontra azaldu. Eta, bat eitzen dugu lege horren kontrako adierazpenekin, eta baitza saixauekin ere. Ni asko kezkatzen hau zu adierazpen honek itxen entzutiak. Asko kezkatzen hau, gobernuan egondan zinegotzi bat, aurreko legaldixan, espediente administratiboen tramitien ezjakintasun manifesto bat erakustia pleno baten. Asko kezkatzen hau, hain zuzen be, lege horrek esartzen daben bide administratiboa zuzenian txosten baten bialtzia sailburu ordetzara kasu hontan danian, eta espedientearen kudeaketa guztiz udalen menpe ez dagonean, guztiz kanpora bideratzen danian, zeuk adierazpen honek itxia gaur pleno hontan. Asko kezkatzen hau. Benetan, ez jakin baten esku, aurreko legealdixan departamentu batzuk egon diela erakusten doz. Eta asko kezkatzen hau. Barkatu, ez jakina esan dut pertsonai dedikauta, segurasko ez da, gai hontan behintzat ez jakintan zura adierazten dozu. Hortan behintzat nabarmen. Eta honekin esan dozu eta udal gobernuak ez da adierazpenekin gai honen inguruan, eta adierazpenek izeskerotan, efektibamente, baina ez dozu beriztu.
eta uste beriztekoa dela udal gobernuak esaten dau, eta uste dut, atzera joten baldin baga hemerotekan egongo dela adierazpenak eta onarpenak be pleno hontan, mozaldegiaren aurkakotasuna adierazten dela. Eta hain zuzen be adierazten da eskumen propioak ziren horrek lege horren bidez guztiz desbideratzen dielako, eta horrek sekulako kezka eta indefensioa sortzen dabelako herritarrengan. Edozein modutan be eta gai konkretura junda, uste dut zaila izan lehiken egoera baten kudeaketa desegokitza izan baldin bada, etxe barruko kudeaketa inbiarrekoa dela. Eta hortan, bagabitz eta ibiliko ga. Eta gure ardura hori bada. Halako gaixen aurrian, zela jokatu eta esaten zinuan moduan, dialogua bada importantia, horren aurrian zela jokatu bihadan, eta danok adostia emon biharreko pausoak oso importantia da, eta eragiliekin eta etxe barruan, kasu honetan langileekin harreman zuzena eta komunikazioa eukibetzea oso importantia, eta hortan gabitz eta ibiliko ga. Baina esan dakua, kezkatzen hau, gaur indako adierazpenak erakusten da bena. Argitzearen, saiatu naiz azaltzen, bai, eta diferentziatzen alkatea eta bildu. Bai, joratu behar da, udal gobernu hau bilduna dala, bai? Eta egindako adierazpenak bilduken dituela, eta horrei egin dute referentzia, hori batetikan. Eta noski egoera kudatzea saia izan dela. Gainontzeko legealditzen bizi izan ditugu kudeatzeko saiak izan dian egoerak. Noski baietz, baina kudeatu ditugu Gorka. Eta ez jakintasunetikan. Kudeatu ditugu eta hau zure esku baseuan ez kudeatzea edo bidea honetara, bide edo helmuga hau ez izatea. Baseuan zure esku. Eta ez jakintasunetikan abiat, ez dutut ez bat ondo iruditzen, Gorka esatia, ez jakintasunak nabari izan dela eta aurreko legealdia kolokan ipintzen. Inundik inora, Gorka. Baina bai dakit beste bide batzuk hartzeko aukera egon dela eta zuek bide hau hartzea erabaki dozuela. Beraz, insistitzen dut, elkarrizketa da bidea eta guk elkarrizketaren alde egingo dugu. Segitzen dut, eta ez dakit ez tozun ulertzen, edo justo ez jakintasun horrek ez tozun lagatzen ulertzen. Mozaldegiak esartzen dituen espedientiak, kasu hontan, udaltzaingoa Bergarako udalaren menpeko izan dabe, ez die udal gobernutik edo udal espediente bat ez die. Udaltzaingotik zuzenian sailburu ordetzara bidaltzen dien espedientea die eta handik kudeatzen dienak. Beraz, horren gainean, udal gobernu honek eta beste inungo udal gobernuik ez dauka eskumenik. Beste gauza bada, egoera hori nola kudeatzen dan. Eta hor bai. Baina espedientien esaten duzun, izunen inguruan, udal honek ez dauka eta ez daukiko eskumenik horrek kudeatzeko. Eta hoxe da hain zuzen be, mozaldegiari itxejakon kritika ondixenetako bat, herritarrengan sortzen daben indefensioarekin batera. Ez nator bat, Gorka, kudeaketa horretan zuek baseuka zuen zerreina. Aurrez lanketa bat egin da, baseka zuen zerreina. Udaltzaingoa zuen eskumenekoa da. Eta bai, ulertzen dut gaixa eta ulertzen dut nundik nora doian legia, baina udaltzaingoa zuen eskumenekoa zan, Gorka. Da. Maite, egiten duzu ulertu barik eta esan dut 3 aldiz. Ez pozu legia ezagutzen, ulertzen dut afirmazio horrek itxia. Baina ezagutzen ez tozulako. Legiak dino, eta alaxe da, txostena itzen den momentuan, eta sailburu ordetzera bideratzen da, eta hor, udalak ez dauka eskumenik. Udaltzaingo buruak nik neu naizena pertsonalki ez dauka hor eskumenik. Eta hori da kritikatzen dana. Hoxe da. Orduan, ulertzen espaldin bozu, hoxe da. Baina ez izu afirmau gure eskumena danik ez danian ala. Eta, bueno, bestela uste dut erreza hobingula, kontxik argi azaldu lehike segurazko zein dan muga. Eta bestela urrengorako ekarriko txosten bat, horren aplikazioa zeinien eskutan dagon, argitzuta, nire eskutan udaltzain burutzako ardura ongoren moduan badagon edo ez dagon. Ez dut zalantzan ipintzen hori. Zalantzan ipintzen dutena saitxik heldugan puntu honetara. Ez dut espedientearen tramitazioa zalantzan ipintzen. Ez dut zalantzan ipintzen hori. Saitxik helduga puntu horretara. Saitxikan udaltzaingoak izun hori pintzera bere burua obligoteku saitxikan. Horra
iritsi aurretikan bazegoan elkarrizketarako bidea, aldez aurretikan lanketa bat egin da Gorka. Espediente hori ez zeukan saetikan ireki beharrikan. Eta espediente hori ireki ondoren sortu da udana. Baina espediente horik ez zeukan saetikan bere ibilbidea hasi beharrikan. Eta hori da esaten duguna. Horretarako beharrezkoa zen aldez aurretiko elkarrizketa bat. Bueno, espediente horren irekitzerako egonezke faktore ezberdinak. Eta afirmatzea faktore guztiak udal gobernuaren eskudarela, desde luego, ez da zuzena. Esan dakoa, diskurso aldatu dozu, lehen hau espedienteari begira zinbiltzen, diskurso aldatu dozu, eta ez dut uste zentzuri daukanik eztabaidarekin jarraitzea. Baina esan dakoa, faktore batzuk ez dare udal gobernuaren esku, eta hori da, hain zuzen be, lege horri itxejakon kritikan nagusizenetako bat. Beraz, uste dut eztabaida bukatutzat emoten dela. Ez dakit besterik balego, erregu galderetan. Bukatutzat emongo ginuke, azkenengo pleno hau. Mila esker danoi.